Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon urtarriak iruditu eta asteazkena da. Haze plazerra urtea astelenarekin hasi izana. Horrela ez dut zalantzarik egiten data eta asteko egunarekin. Tira, horrek lehenengo astean balioko dizu, gero baietzen astu berriro. Nik udaberrira arte 2023an gaudela esaten jarraituko dudan bezalaxe. Ba, hitzan Juan Majos, 2024a iritsi da eta zen olako indarrarekin gainera. Gauza asko gertatuko dira urten. Europako hauteskundetarako bozkaketak ekainean eta beste hitzordu bat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Eusko Legebiltzarra hautatzeko. Horrez gain nazioartean boto festa. Hartu boligrafoa. Aurten hitzorduak baititugu Venezuela, Bangladesh, Bhutan, Taiwan, Tuvalu, Finlandia, El Salvador, Mali, Azerbaiyán, Pakistan, Indonesia, Senegal, Rusia, Panama, Lituania, Mozambique, Uruguay eta abar luze batean. Arda sartzen igoa. Gizon nekatuko aizabiedura horrekin Parisera joan beharko duzu. Aurten izango baitira Parisko Olinpiar Jokoak. 4 urtez baino ospatzen den hitzordu hau uztailaren 26an hasiko da eta hainbat euskal kirolari izango ditugu bertan. Eta nola ez, korrika, Arro Herri lelopean martxoaren 14ean emango diogu hasiera korrikaren 23. edizioari, Irunen. Kipitxapa, 10 egunen ostean, Baionara iritsiko gara. Eta tira, kontzertu mordoa. Atzo abiatu zuen 0 de enero bira Izaro abeslariak Euskalduna Jauregian eta gaur kursaleko lehenengo kontzertua eskainiko du. Horrez gain, Willis Drummond taldeak ostiralean eskainiko du azken kontzertua, itzulera datarik ez duen geldialdia. Eta gur kontzertu gehiago, otsailaren 3an egingo dute azken emanaldia Untzako taldekideek, Bilboko Miribilan azkena balitz bezala izenpean. Hainbat musikari izango omen dituzte holtza gainean lagun, Maixa eta Ixiar, Alaitzetan Maider, Xabi Solano eta Tremenda Jauria. Eta ezin aztu Lier, 8 urte, 4 disko, 2 EP eta 100 kontzerturen ostean, agur esango du taldeak Gasteiz, Bilbo eta Donostian eskainiko dituzke azken kontzertuak. Anestesia taldeak azken eriotza lelopean egingo du bira, apirilaren 6tik ekainaren 8ra, Biarritz, Donostia, Atarrabia, Bilbo eta Gasteizen. Beste agur bat 2024ko zerrendarako. Eta uda gerturatzarekin batera musika jaialdiak ugarituko dira, berriak eta betikoak. Lehenengoen taldean dugu zeinen ederra izango den festivalaren 3. edizioa apirilaren 13an eta 2. taldean azken arrok ekainaren 20tik 22ra egingo dutenak Gasteizen. Hau da, hitzordu festa. Noski, aurten urteak egun gehiago ditu eta bisiestoa da. Bisiesto ez dakit, baina bisiesta behar ditut nik bai. Joder. Izarrik aldago Hola, goxo. Itxasoaren Eunon, Euskal Herria. beste aldean Eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala Baster eskutu batean Zerua karnasten du Ba, sistan onduan peio erreparaz izango duzu inigo, zenberak ere beharko du hainbeste kontzerturen ostean. 2024an bira egingo duztetak taldeak eta dagoeneko kontzertu askotarako sarrerak agortu egin diro.
Bulegoke martxoan kursalean eman behar duen kontzerturako ere ez omen da sarrerari geratzen, baina bira Bruselan amaituko dute, eta agian joango naiz. Tira, kontzertuen giroan jarraitzeko, ez dakit Amaiak 2024an kontzerturik emango duen ala ez, baina aipatu egin behar dugu, Iruñako abeslaria gaurko egunez jaio zelako, 1989 urtean, zorionak Amaia. De aquel bonito lugar siempre guardaré los besos, los primeros que en mi vida un chico me quiso dar. Hay un parque en mi Pamplona. Japonia aipatzen du Yamaguchi abestian, Amaiak eta guk ere aipatu egin behar dugu, tamalez. Urteberri egunean Japoniako mendebaldeko kostaldea astindu zuen lurrikarak 55 hildako eragin zituen behin-behineko balantzearen arabera. Erreskate lanetan jarraitzen dute, baina ez da erraza izaten ari. Gaur, 4,9ko erreplika berri bat erregistratu dute Ishikawa prefekturan. Hori gutxi balitz, Japan Airlines konpainiako hegazkin bat sutan lurreratu zen atzo Hanedako aeroportuan Tokion. Suhiltzaiek sutea itzali zuten, eta hegazkinak zeramatzan 379 bidaiariak ebakuatu, baina 5 hildako eta 17 zauritu eragin ditu ezbeharrak. Japonian ez dute urtea oso ondo hasi ez. Ez daukagun auki nahi gabe, ta enaiz inola ere, gure txeko atea zaztuko. Lurrikarak eta urtarrilak 3, azer nolako binomio txarra, gaurko egunez 1117an Richter eskalako 6,4ko lurrikara batek 30.000 hildakotik gora utzi zituen Italian, herrialdearen erdialdean eta iparraldean. Eta gaurko egunez 1920an Mexikok hainbat lurrikara jasan zituen. 7.000 pertsona baina gehiago hil ziren eta hainbat herri osorik suntsitu ziren. Hazi izena proposatuen lurrikarak horrelako gertakarientzat. Egueratzen hasi gara. Dena lurra eta ikara, egueratzen hasi gara. Eraman nazatu zurekin, nahi duzun lekura, ez banaiz orain bizi segin. Guk nahiago ditugu musikarekin sortutako lurrikarak, horregatik gaurkoan musikazariko gara. Doinuetatik haratago atalean, Erika Olaizola aktorea izango da, eta ez dakizu ezea besti ederrak aukeratu ditu. Eta 2023an izan ditugun elkarrizketa akustikoan laburpena egingo dugu. Zenbat une goxo bizi izan ditugun. Eta gure unpopular opinionsak elkarbanatuko ditugu zuekin. Ez dakit jendeak ulertu duen zer esan nahi duen horrek, baina... Gerada di hemen eta ulertuko du. Eta jarraituko dugu 3 eguneko ogi bezain gorrak diren txisteak egiten. Uapala! Urtarriak 3 ditu gaur eta asteazkena da urte hasi besterik ez. Eta gu, usadio zarrari helduta. Txiste txarrak egin, zuekin kafe hartu, eta ondo pasata. Hori ere aitortu behar dugu. Ongitorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian, oraindik esnatu ez bazarete, egunon, Zuekin gartxotun zain letona jauna, egunon? Oli, egunon, ekipo. Oli, emango inigiri, oli. Ali, emango inigiri. Goiuri ezei zarandi, egunon? Egunon! Izketan ari zeizuena Uiñigo Asensio. Lurbide gaur bigarren kafeak bederatzireunez 684 du, goizak 10 eta 17 minutu, urtarriak 3, txatean 17, eta urte berrion, por cierto, diote hemendik, ze ondo bizizareten batzuko porretan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Hamaika hitz desgaraian taldearen kantuenekin abiatuko dugu gaurkoa, eta hemendik besarka bestu bat Julen Goikoetxe Orbegozo lankideari. Ez, lasai, Julen itzaio zer gertatzen, osasun arazorik ez du, ez dago gaixo, ez du inor galdu, baina akaso galdu duena, humorea da. Humorea. Seko ozpinuta dago gure txisteekin hemen WhatsAppean erotu beharrean, bale, hostia, olita, lerdokerik, urtarriak okupa bete dezueia dio, bueno, Julen, lasai, kafe hartzak eta goxatu, pixkat gorputze eta geho ja asia iguen zuten. Etzeo bigarren kafe antzute, Julen kafe hartu gabe, gizona, kasiko, egolako maten. Galdetuko balidate. Maite duten tarteari heldu behar diogu, eta maite duten tartea Gartxotun zain Letonak zabalduko du. Ez dakit, azken aste honek gauza asko eman ditu, eta ez dakit, maite dut bakarrean laburbiltzeko modukoak ote diren. Zaila aste honetan basatako guztiaren artean aukeratzea, baina, bueno, argi daukat, larun batean bizitakoak merezi duela aipamen bat, eta gaurko nere maite duta nola ez, azken laburtetan bide lagun eta bizi oso batean laguna handi izan diren Grises taldekoi eskaini nahi diet, izan ere, larun batean azken kontzertua izan genuen, betirako despedida, azpeitin, eta, bueno, emozioz betetako gaua izan zen, baina egia esan kistona. Hurbildutako jendeare gertuko azelako, setlistean bazeudelako ere, iraganean taldearen parte izan diren beste taldekiden parte hartzeak, eta benetan bi orduko kontzertu puska izan zen, esango nuke festa borobila, nik nahiko ondo pasa nuen eta irribarretxu, hor bat zegoen taldearen barruan emozioak jota blokeatu xamar ere ibili zenik, baina bueno, ospakizun gau bat zen, batez ere atzera begira eta egindakoaz arro sentitzeko gau bat, eta bueno, zabiltzan proiektu bat ere amaitzen denean, sentsazioak gazti gozoak izan daitezke, baina nik irribarre handi bat daukat, eta egindakoaz arronago, pozik, eta faltan botako ditute lurralde busak eta zestoara ensaiatzera joateko bidai horiek, baita kontzertuak eta beraien konpainere bai, baina bueno, taldea bukatu da, laguntasunak jarraituko du eta beti izaten dena ez, abesti sorta bat atzean utzi du taldeak, urte askotako ibilbideare bai, eta pozgarria da, egindakoa ospatu izana eta amaiera eder bat jarri izana. Nik nahi nuen, elkarbanatu gure entzulekin onakoa, baina nahiz lortzen ari. Somos muy fríos, que no nos gustan los abrazos. Baina hau zea, Madrilekoa da. Nahiz topatzen ari. Ez du topatzen Gartxot, zure abanera sorta. Ez dakinaren zat, orain jarri dezuna Madrilen lehen urtean egindako baina bertso bat izan zen, eta pixkat garaian eukizuen arrakasta ikusita, azkeneko egunak merezi zuen bertso sorta bat, eta hiru abanera bota nizkien. Bidaltzea igual badaukat zeratik, Erratak izan ziren, atzo Julenen maite dutak ere hortxe oinarritu genituen, eta egia esan aipatu duzu ez, irriak eta malkoak eta emozioak, eta uste dut, abanera horiek iaia guztia labur bildu zutela, ez, eman zuen barre egiteko, eman zuen pixkatola malkoari usteko, eta justu xamarrean aritzeko ere, beraz, hortxe bilatzen ari nintzen, baina ez, egia esan Instagramen ez daude, story modura egon dira egunotan, baina ez daude publikatuta, eta hortxe Madrileko ere ginen entzuten. Bueno, bitartean Goiorik bere maite duta kontatuko digu, edo nik nerea nahi duzuena. Ez kontatuko dut. Kontatu gozu. Atzo lagun batekin jo nintzen kafe bat hartzera, nik enuen kafe hartu noski, gizon izela ez dudalako kaferik hartzen, baina lagun honek kontatu zidan, triste dagoenean, webgune batera sartzen dela, webgune hortan badaudelako webkamak zuzenean Pirineotako mendi aterpen irudiak eskaintzen dituenak. Tartontzuk ikusi izakezu, ez dakit, Belagoako mendi aterpea, edo, ez dakit nongo mendi aterpea, eta omen dago webgune bat, eta daukala gordeta ordenagailuan, bai etxeko ordenagailuan, laneko ordenagailuan, favoritosetan edo esaten den horretan gordeta, eta orduan tristea dagoen bakoitzean klik egiten dula webgune horretan, eta webkama ikustea momentu honetan zenbat elur dago hori ez dakit, bakeiran postu egiten duela eta esaten duela, da nire osasun mentala zaintzeko modua da webgune hau. Eta eruditu zitzaidan oso polita,
bat, berak nola hori duen gustoko eta webgune hori bera polikeru ditu zitzaidan, baino baita nola egunerokotasunean bakoitzak bilatzen duen bere burua babesteko edo zaintzeko horrelako kutixi txiki bat, egunero, eta izan daiteke Pirineotako aterpen webkama edo izan daiteke ez dakitzea besti entzutea lokartu aurretik edo kroketa jatea. Alejo einaut amankai, kaskon eta kompainia, eskerrik asko bihotzez, izanagatik abia, zuekin bilakatu naiz, bajista paregabia, erabilidet lokalen, dagon material erdia, ez zait bere alaztuko, eraiki degun guztia, azken geltoki ederrau, ta egindako bidia, zuentzat nire malkoak, ta batez ere irria, grisari jartzeagatik, bizitzaren koloria. Hori izan da igual, nola esaten da, 2023an esan diaten gauzik politena, piropua, ez? Gartxot ere zestuarra da, beraz. Bai. Bueno, Grisesen agur horretan, Malkoren bat ere aterako zuen Gartxoten abanerak eta hori zuekin elkarbanatu ere egin nahi genuen. Eskerrik asko. Nire maite duta atzo denda batean nebilen, txandal bat erosten, joiurik gero barra egiten du, txandalaren nazioarteko astea inauguratu dudalako nire bizitzan, baina hortxe nebilen eta topatu duen... Goizez edo atxandalez? Nik ezin dure jau entzun. Txandal pasa. Entzule, barkaia zuen, nik ez da hau eta gero saio bat egiten jarra dezakedan, emozioak gainezkan auka. Bueno, esan da bezala txandal bat erosten ari nintzen eta topatu nituen aspaldiko lagun batzuk. Egitena esan behar baldin bada, aspaldiko harreman baten lagun batzuk, baina zorionez kasu batzutan harremanak amaitzen direnean, bada, urrundu, edota batutan horpegira begiratu nahi etzaituen jendea, eta bada beste jende bat, hor geratzen dena, akaso beste heldutasun eta goxotasun batekin. Eta aspaldi ikusi gabeko lagun hauek topatu nituen, enekien, baina alabatxo bat zuten, ez dakit 2 urtetxo edo izango zituen, eta antxe haiekin da, nola du izena, eta Sara, eta amatxok eskutan hartu zuen, 2 amatxo dira kasu honetan, bitako batek hartu zuen eskutan, eta antxe, eta umea bapatean txoraduta zegoen erekin, eta jaurti bezala egiten zan ere gana, eta orduan, besoak luzatu hartu egin nuen. Eta oso momentu politia da, ez dakit, ikasi dugunean, edo behintzat onartu dugunean ez, umeak ez direla behartu behar, eta musuak ematera, eta lurrean bali daude hartu eta jaso eta horrelako gauzak, baina umeak egiten duenean ez, zuganako keinua, eta pixkat dena ja natural gertatzen ari denean, haintxe umea goxo besotan bere amak pixkat flipatuta zeuden, ez da osoikoa, opari bezala hartuz, ez da nierrez joaten nola besten besoetara, ez ezagunen besoetara, eta ze guai, eta gero gehatu nintzen handik erosketak egiten, hola, irriparre bat egin, ze guai, ume txiki bat hor besotan ukitzea, bere kabuzera duenean gainera, zure besotara etortzea, eta ze guai, iraganeko lako lagunak topatzea, eta batez ere, amaitu diren harremanetan ere,
hor zegoen jende ura eta zure aldetik ez zegoen jende ark, erabakitzen duenean hor jarraitzea eta goxo eta mimoz harremanarekin, intentsitate txikian bada ere, eta tarteka topatuta jarraitzea eta antxo ginen tarte batean izketan, umea besotan zebilela, bizarra helduta, tiraka, eta egia esan gauza poliki izan zen, eta eman zidan olako goxotasuna, eta hori da nire gaurko maite duta. Bueno, Sara da nire maite duta zen polikia. Vibrar todo el tiempo, sentirse bien, no hacer lo correcto siempre. Markatu baino, etorri zait, ez dakit zein zen baino, behin gogatzen naiz, zure historia gogorazite, interneten norbaitek monologo batean esaten zuela, horrelako egoerak pasatzen diren, aspaldi ikusi ez dezun jendeak ume bat duenean, eta aipatzen zuen pasatzen zitzaiola, ¿cómo se llama? Galdetzen zion, eta umearen izena esan, eta, no, usted, parekoarena, baina ez da txiste bat, da, berak kontatzen zuen gauza bat, nola esaten zuen? No, ¿cómo se llama usted? Ya llegaremos al niño, aspaldi ikusi gabe, eta askotan, eta hortaz gogoratu nahi emozioarekin motera, bai. Mover todo tu cuerpo, dejar que tú, solo tú puedas cambiar. Sentir que todo es perfecto, sentir que todo es perfecto, sentir que todo es perfecto, sentir. Parfait, nola esan behar da, Oartxot? Parfait. Parfait, ez? Azkena. Grisisen parfait honekin, egingo ditugu rengo minututxo eskaxa eta bagoaz aurrera. Nada que temer, ya perdimos todo ayer. Siento que nos fue bien, nada más podrá detener. Ya no hay nada que temer, ya perdimos todo ayer. Siento que nos fue bien, nada nos podrá detener. El resto para luego. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 10:21 minutu ditugun honetan, ez dakit, erabaki beharko dugu, doinotatik aratagorekin egingo dugun aurrera, popular opiniotan murgilduko garen, niri ez ziazu egarri esan gaur ze orden mantenduko genuen, oraintxe zalantzan nabil. Tokigu. Gurusuna. Guk erabaki behar dugu? Bai, Jode, eske Tuvalu, Finlandia, Bangladesh, Bhutan, eske hauteskunde guzti horiekin, orain beste erabaki bat hartzea. baina Tuvalon ez dizue bozkatzen utziko, No, ez. Ez, naiz eta .tv dominioaren erreportaia egin zenuen, baina... Gatxotek zertuan bozka eman dezake? Ni alkatea naiz. Bai, igual, Vale. Bardoan nik Tuvalun ere bozka eman dezaket. Tuvalun bozka emango zu. Gauzat esango dizuet, uste dut unpopular opiniotan murgiltzeko garaia badugula, eta Willis Dramonen Stockholmen kantonekin egingo dugula bideo hori gainera. Txoriak hil zorian, borroska hor beste iruan, dena dago kontrolpean. Ta miresten dira orain dikan. Adibidez, nik hemen topatu dudan bat. Txakurrak, permitituta behar lukete edo onartuta behar lukete leku gehiagotan eta umeek gutxiago. Tomatea, Arrazoi pixkateo. Iyo musika. Txakurrek onartuago lekuetan eta umeek gutxiago. Ez nago ados. Ni pixka bai.
gainera, honen arira labur, baina lagun min batek esan zian, denda batan lan egiten duena, lehenguan izugarrizko movida, eukizuela dendan, zen ama bati esan zion kontuz umearekin. Zen umeari zen, motxila denda bada, eta dana nora esaten da. Hankaz gora jartzen, eta, bueno, amak zerbait esan ziola, baino ez, eta nire lagunak dendakoak esan zion zainduzazu umea, eta bakizu nola den jendea nola jartzen den, ¿qué me estás diciendo, que? Akaso txakur bat izango balitzez, eta hor sentitu zen ere, ulertzen dut ere bai, baina adibide gisa eman nahi nuen, ez dakit. Ni pixkata ados, igual erdi, sasi brometan esan dut, baina egia da, badirela umea, ez dakit, kontrolpean mantendu ezin duten bikote edo binomioak, eta batzutan txakurrak bezain gogaikarriak ere badirela. Hortik ja debekura, I don't know. Horrekin ados egon naiteke, baina uste dut badagoela joera orokor bat, tolerantzia txikiruntz. Uste dut geroz eta tolerantzia txikiago dugula umeekiko. Edo agian, tolerantzia txikiago dugu deseroso sentitzeko. Ez dugu deseroso egon nahi, eta orduan deseroso sentiarazten gaituen oro baztertu nahi dugu. Eta deseroso sentitu sentiaraziko digu adibidez ume bat negarrez hegazkin batean. Eta orduan ez, gero entzuten da, zergatik ez daude hegaldiak helduentzat soilik. Bueno, umeak ere pertsonak direlako eta zu ere umea izan zinelako eta ume baten emozioak zureak bezain baliozkoak direlako eta zilegi direlako eta umeak ez dakielako kudeatzen zuk kudeatzen dituzun modura edo beste modu batera ere egiten dietelako gauzak. Eta uste dut askatasunaren izenean eta bagoazela geroz eta hotel gehiago daude helduentzat soilik, hori jendeak eskatzen du, trenetan bagoiak helduentzat soilik, hegaldiak helduentzat soilik, jatetxeak umerik gabe. Ulertzen dut batzuetan lasai egon nahi duzula eta negarrez edo oiuka ari den ume bat ez dela bat ere ez dakitez goxoa. Baina uste dut, bagoazela tendentzia dela, dena ez, deseroso ez egote horretan, baztertzera edo umeen existentziari pixkat muzin egitera, eta ez zait gustatzen. Eski egia esan, popular opinioena abiatu dugu oso gai korapilatxuarekin, dena esan barra daukat. Hala ere esan behar dut, asko gustatu zitzaidala, atzo Ane Lindanek jarri zuen txioa. Zela, horrelako zerbaitzen. Ez da posible zenbat gurasok uste duten euren seme-alabak direla gaitasun altuko edo, ez? Osea, gaitasun altuko umeak eta zenbat inutil dagoen munduan. Hau da, kalkuloek ez dutela bat egiten. Ume guztiak balin badira, ez egitez? Osea, oso azkarrak eta gaitasun altukoak, gero nola da posible munduan hainbeste inutil egotea? Bi kontzeptu desberdin direlako. Gaitasun altua, askok ez dute eukiko eta gurasoen flipadak dira horiek, hori garbi dago, baina gero gaitasun altuarekin ere nahiko goaikarri izan zaitezke, bizitzan. Bai, egia da. Beraz. Gure txikitako kanta ederrenak gaur egun. Ez dakit hemen tomatea sakontxean marra da. Egia da trenetan adibidez, ez? Umeri gabeko bagoiak, eta gero topatzen duzu beste xelebre bat telefono zizketan bagoi guztiarentzat. Edo altabozak ere. Gu portuan bizita udara nahiko komeri egoten dira, ez txakurrak ez umeak baizik, eta altaboza nahieran eta izugarrizko volumenarekin ez dakit bakarrik egongo balira bezala aktuatzen duen jende horren jarrerarekin eta hori ere rebisatzeko moduko. Gustatzen zait, trenetan badago, isiltasunaren bagoia, ondo dago isiltasunaren bagoia, da agian zuk ume txiki bat balin badaukazu esango duzu, ez dut erosiko xerlekoa hemen isiltasunaren gune honetan, ze agian nire umea buiak hasi daiteke, edo telefono zitzegin behar balin badut, laneko bilerak egin behar balin baditut, ez naiz bagoi hortara joango, edo musika entzun nahi balin badut, ez naiz joango. Musika entzun nahi balin badut, aurikularrak eraman. Trenean bozgora joarekin musika entzuten egotea, hori bai debekatuko nukenik. Eta taberna
nahiko bazkaltzen ari zean hortan, eozin maitan ondoan, bozgorailuarekin musika entzuten, mobila volumena igota antxe tope da. Ados, Nik hori dekatuko nuke, txakurak eta umeak baino lehena. pertsonen espazio fisikoa babestu behar dan bezala, espazio akustiko ere babestu behar da. Behin izan genuen nolako, egoera nahiko violento xamarra, nirekin afaltzen ari zen lagun batek, ondoko maikoari eskatu ziolako mesedezea volumena jetxi zezakeen, lasai afaltzen ari ginela antxe, leku batean, eta maiak oso gertu zeudela, eta esan zion. Eta ondo hartu ez, eta azkenen beste maitakoek ere esan zieten, eurek ere ados zeudela, eta batzokela zentzurik, antxe denak lasai irixilean afaltzen ari ziren bitartean, eurek musika volumen guztiarekin ikitzea, eta gai delikatuak dira horiek, eta kontua da, behintzat hor badagoela aukera, zuk erabakitzeko musika kendu dezakezu, eta punto. Umeen kudeak eta komplexuagoa da, eta nik uste hor behar dala, ez? Goiuri gaipatzen zuen bezala beste ulermen maila bat. Hori esan da, ni enago umerik gabeko hotelen eta lekuen kontra, hori ere onartu beharra daukat. Osa, uste dut, badoela espazio batzuk, helduek umerik gabe egon nahi badute ere, iruditzen zait hori ondo dagoela, ez adibidez egazkinetan, ze ez dago egan egiteko ez da gizen bat aukera, eta beraz, egazkin batean umeek egan egin behar dute, bai ala, bai, bestela zure jet pribatua erosita, listo, ez? Niri gustatuko litzaidake Mozkorri gabeko hotelak, eta hori existitzen. Mozkorri gabeko hotelak? Nik hoteletan egon naizen guztietan, deserosotasun, molestia edo haserre gehiago sortu didate mozkor taldeek umeek baino. Bai, ados. Honena hoteli gabeko lekuak. Eta jendearen etxera jun, beste kontekstutara oitu, umeak, mozkorra, musika altu, eta hola ikasiko genuketan. Hurrengo ban popular opinion. Azkeneko, ez dakit baden inor ume izan estena, eta ez dakit baden inor inoiz hotel bateko mozkori izan estena. Baina, akaso bai. Hori esan da. Zutabes. Star Wars eta El Señor de los Anillos, de Lord of the Rings, kakazarra iruditzen zezkit. Ez ditut ikusi. Nik bai, eta horrez nago. Nik El Señor de los Anillos edo The Lord of the Rings ikusi dut. The Rings o The Ring? The Rings. Rings da. Rings, ez da. Bat ikusi nuen, eta egia esan, nire bizitzan ez delako gurutzatu, baina ikus nitzaken. Star Wars ere ikusi dut zerbait, baina egia esan, ez dite engantzatu inoiz, enaiz alea. Hortik kakazarrat direla esatera ere, igual gehiagitzu. Niretzako oso unpopular opinion, ez dakite, muturrekoa bezala, entzun izan dut gainera, baina nik beti diot, horrelako superprodukzioak izanagatik, ez dakit zilegitasun puntu bat jaba duten, baina nien naiz bat ere frikia, orokorran esango nuke fantasia, zinean fantasiaren historia handia hauena, hor Harry Potter eta mota hauetakoak, naiz desberdintasun handia dauden, baina nire iruditzen zait, ez dakit, historikoki horren besteko zer esana izan duen, atzean horren beste urtetako eta markadetako lana duen, ez dakit, egitasmo pelikula bat, ezin dela hain merke, ez dakite, kakaba dela esan. Norbaitek ikusten badu adibidez Star Wars eta El Señor de los Anillos eta hoien making of edo nola egiten diren, hamarkada bateko lana dago diseinuan, ez dakite, storyboardetan, hor jende, ez dakit, nire pixkat errespetu falta bat iruditzen zait, zure sofatik etorri eta esan, hori mierda da, izpilua beiratu zaki, esatek. Ez, baina, ulertzen den norbaitek esatea, historia mota horiek ez zaizki gustatzen. Eta ez ditut ikusiko. Guai, baina hortik esatea kaka bat dala... Egia da, itzulpen bat egiten ari nintzen, es un coñazo. Me parece un coñazo zen gazteleraz. Pixkate, ez da egite, aluak pakean utzi nahi nituen, eta kakazarra esan dut. Bereskuratzen ari gara aluaren kontzeptua, orain oso modan jarri da servir koño, eta servir koño da oso gauza ona. Eta da pixka bat militantzia, Erabiltzea, orain arte gaztelaniaz koñazo erabili da, zerbait txarra dela esateko, eta ez da de pelotaz zerbait ona dela esateko, orain berreskuratu dugu koño hitza, eta orain servir koño esaten dugu. Zertarako? Servir koño da, bastakit, atzo izarok euskaldunan, sirbio koño. Osea, botere txu, diba,
bere talentua erabiltzen, jendearekin konektatzen, baina izan daiteke nere amonak bronka bota die etxeko gizonei gabonetan platerak ez jasotzeagatik. Mi abuela servido coño. Hau euskeratu behar dugu, Alua plazan. Aurrekon Twitterren ikusi nuen nola euskeratu eta egon zen jendea bere iritziak ematen eta uste ez zela adostasunik iritsi, baino Alua zerbitzatzen Bizkaiako bertsolari txapelketan junitzen berrizeko txapelketara eta paretean badakizu ez bertsolariei egiten dizkietela horrelako kartelak eta jarri zuten Aixa etzen. Nortzen? Ai. Ez dakit ze bertsolari berriro ere Alua zerbitzatzen. Onintza, Aixa, etzen finala. Entzen finala. Vale. Ba izan daiteke jende asko. Niri alare, Alua plazan gehiago guza ez daite. Alua plazan? Zerbitzatzen lausilaba behar izanik gabe. Alua plazan. Venga, beste bat hola laburra eta erresa. Esne hutsa, esnea soilik hartzea, nazkagarria da. Nire nago ados. Oso esnezale izan naiz, esnea gozaltzeko bakarrik hartu izan dut goizetan gazta moztu eta esnearekin batera hartu lasai, bazkaldu izan dut urtetan esne baso batekin, gaur egun esne gutxi hartzen dut, baina esnea oso gauza ona iruditzen zait, eta batez ere esnea ona balin bada, etxekoan olait esateko inguruko baserritako esnea, eta gaur egun, ez dakit, baserritatik barrena lortuko da, baina kaleko makinatxo batzuetan ere lor daiteke esnea zure potoan eta bar, niri esne hori asko gustatzen zait, naiz eta onartzen dudan gaur egun gutxi konsumitzen dudala, baina esnea gauza erra da. Ados, ni ez naiz intolerantea edo ofizialki, baina ez ditoz ondo iten tripetan, baina ere gustatzen zait. Ez daukat asko edateko ohiturari, baina nik ere txikitako esne baso hotzori frigorifikotik ateratzen zena, neskuika o kolaka dana dalakoa eta egia esan gutxi hartzeko gustatzen zait, baina ez ditoz ondo egiten tripan, baina... Hotz xamar balin bada, eta traguluze xamarra hartuta, bomba ez dela hor tripan. Bai. Hueltatu naiteke Aluaren kontzeptuan dara. Ez que topatu dut txioa jarri zula norbaitek. Anelizak. Sirviendo koño nola esango zenuten euskeraz, potorra zerbitzatzen, o zerbitzen, eske etzat naturala gehatzen, eta orduan erantzunak. Alua markatzen, alua zerbitzatu, potota banatu, alua eskeitu, pototatzen, alua zerbitzen, tortolie emoten, asko gustatzen zait tortolie emoten, alutzen, edo nature zerbitzen. Eta beste batek, pototxa zerbitzau. Beraz ez dago adostasunik. Ez dago adostasunik. Beste bat daukat, bertsio originalak, ikusentzunezkoa zari da, gainbaloratuta daude. Gainbaloratuta daude. Ez dakite, egia esan itzultzaile oso onak eduki ditugu, bikoizaile oso onak eduki ditugu gurean, eta niretzat zoragarria da ez dakit, bere biziko espioiak euskeraz ikustea, eta nola oso ondo dauden eginda, ez dut faltan botatzen berezko jatorrizko hizkuntzan entzutea edo horrela, baino egia da gero gehiena kontsumitzen dudana jatorrizko hizkuntzan kontsumitzen dudala. Atzo justu zuen gomendio jarraitu nuen eta Into the Wild ikusi nuen, eskerrik asko. Gainera, banda sonora hori bizandan ere bidai askotan parte eta pelikula ikusi gabe nukan, eta zoragarri gozatu nuen, asko mugitu ninduen pelikulak, eta bar. Baina momentu batean hor sofan pixet erdi botata eta berandu eta 2 ordu terdiko pelikula, eta esan, igual jarriko dute gazteleraz, bi aukero horiek zen, gaztelera da ingelesa. Atorrizkoa edo. Eta momentu batean aldatu nuen, eseri nintzen sofan, hitz egin zuten, esan, berriz ere, itzuli nintzen jatorrizkora. Egia da, Into the Wild pelikulan ez daudela hainbeste dialogo, hainbeste elkarrizketa, nahiko pelikula espaziala da, eta, lehun. Baina, bai onartu barra dauka, naiz eta niri ahots originalak gehiago gustatzen zaizkidan, atzo esaterako, momentu batzutan azpititulu gabe ulertzen nuen, gertatzen ari zena beste batzutan azpititula irakurtzeko beharra sentitzen nuen, segun eta ze girotan eta ze zaratarekin hitz egiten zuten. Baina batez ere gertatzen zaidana da, dialogo asko balin badago eta galtzen manaiz, irakurri behar horretan, pelikularen beste gauza batzuk galdu ere egiten ditu dala. Eta galtzen direla uste dut. Autoestetiko guztiak, planoaren enkuadre asko, gauza asko, naiz eta jendeak esan, baina gero behin trebatzen zarela, baina behin trebatzen zarela, begia beran balin badago, ez dago goran, gauza batzuk nik uste galtzen direla.
Horregatik, gainbaloratuta ez dakit, nik ere originalak nahiago ditu orokorrean, batzutan erosotasun hori ere gozatzen dut eta pixkat planoak beste modu batera ikusi, baina bai iruditzen zait egon dela igual esnobismo puntu bat, bertsio originala jatorrizkoa ikusi behar da bai ala bai, eta pixkat beste guztiaren kriminalizazio puntu bat, akasorti datorrela. Bai, ez dakit. Neri, iruditzen zait oso 2000 eta, bueno, orain 23 manuen. Osea, da gauza bat super Twitter, beti esaten duguna hemen, osea, ematen du ja danak behar duela ere kontrapuntu bat, zera, ez dakit. Nere ustez bertsio originala ezin da gain baloratuta egon, zen da originala. Osea, eske da super, ez dakit, tonteri bat iruditzen zaite, norbaitek esaten badu gain baloratuta gola. Aipatzen dezuna igual, egongo dala txoixo kuadrilla bat denbora guztin originalak ikusi behar diala esanez eta horregatik hobeto edo pixkat gorago sentitzen diala, zera sarean, pues bai, baina ez dakit, niretzako gain baloratuta ezin da egon, ni adibidez originalean ikuste zalea naiz, ahots originalak entzutagatik, badelako, ez dakit, Aktorearen erdia. Eta bueno, nik sorta daka, denborarekin ingelesa edo nahiko kontrolatu izan dut, eta enaiz bat ere galduta ibiltzen, baina ulertzen dut norbaitek ere irakurri nahi ez izatea, orduan zure edo itzulita ikusi edo nahi dezuna egin, baina hortik bertsi originala gainbaloratuta dagoela esatera iruditzen zait oso ez dakit, generazion Z, ez dakit nun gauden, baina. Beste gauza bat, ari gara ingelesetik orain, baina nire ez zine frantziarra asko gustatzen zait, zine, ez dakit, exotiko hau esango dut, izan iraniarra, izan georgiarra, zinema jaialditan ikus daitezke gaur egun munduko edozein egutako pelikulak, eta baita plataformetan ere, eta horietan ez daukazu alternatibarik, normalean bikoizketa gabe egoten direlako, bai jaialditan eta baita plataformetan, beraz jatorrizkoa ikusi behar duzu, eta bereziki niretzat horietan, akaso ingelesezko batzuetan ere bai, baina uste dut jatorrizkoak zentzu gehiago hartzen duela. Ze hizkuntza bera ere bihurtzen da generoaren parte. Japoniar pelikula bat ikustea gazteleraz edo ingelesez bikoiztutan eretzat bada pelikula suntsitzea. Ingelesezko lan batekin akaso ez dut hainbeste sentitzen generoaren parte denik, baina ulertzen dut izan daiteke. Nik uste dut, liburuarekin ere egin daiteke parekotasun bat. Ezin goen ituzke altxorpila bat ezagutu eta gure egin, itzulpen gintzari gabe, eta itzulpen gintzan izugarrizko magia eta lana dago, eta baino esatea adibidez eske Kafkaren metamorfosia originalean gain baloratuta dago, eske horrela idatzizun, hortzola orduan, ez dakit, bakoitzak nahi du nahitea eta isilik egon. Bakizu zer dagoen gain baloratuta? Zer? Lanzaroten egotea gozaltzen, bigarren kafea entzuten duzun bitartean. Arkakuso? Eta nola da posible gure txatera etortzea, gu hemen lanean finari garenean, kontatzera Lanzarotetik egunon eta gozaltzera noa. Lotxagabea. Bestean popular opinion bat, maite dut neguko ordutegia eta gaubeko atxaldeko 6etan iluntzea. Barkatu, hori izan popular opinion, hori da anticonstitutional opinion. Bai, ez dago ez da bidarik hemen. Hori adibidez, nik ez etonaltzen ez originalean ez itzulita. Iba, Siberia jun nahi. Pega, goi hori, zuk maite duzu neguko ordutegia? Ez, baino pentsatzen ari nintzen asko gustatzen zaidala urtaroak edukitzea, ez? Eta orduan agian, nola, hainbeste gustatzen zaidan urtaroak edukitzea, hau da, ez, elitzaidak gustatuko bizitzea nonbait, non urte osoan zehar negua den, edo urte osoan zehar udara den, ulertzen didazu, ez da? Ba, nola urtaroak maite ditudan, ba, bueno, bizi egin behar dut ordu aldaketarekin, sentitzen dut. Ordu aldaketa ez da beharrezko urtaroak bizitzeko? Bueno, baina sentsazioa... Ze kusia de konzeptuala indiazu. Sentsazioa bai. Ez que ordu aldaketa... Bai, gure lehenago iuntze horrekin negu gehiago sentitzen duzula. Hori ba. De iunagoa da, hotzagoa da. Baina hotzagoa, ordu aldatu gabere hotza igual irango luke izango litzateke. Ez ba, eguzki ordu gutxiagok eragiten du eguraldian. Egongo lirateke temperatura franjak pixka desplazatuta. Alegia, temperatura baxuena goizeko 5etan izan beharran, izango zan 6etan, eo 4etan, ez da gizet tokatuko zan, baina. Bai, ulertzen dut gau gehiago sentitzeak negu gehiago sentiarazten dizula, hori... Zulertu da duzurren zertako lizerak kakanazten.
Venga, beste bat, gasolina usaina munduko gozarik onena da. Ezin dut. Nik eukinun garai bat nun gehiago gustatzen zaidan, da orain ezain beste. Ezin dut. Umetan ospina Ojo, daten nuen botillatik zuzenean, eta orain ez dut entsaladan ospinik erabiltzen. Nik badaukat hor, ni horren kontra ez naiz jarriko, zen gasolina usaitzalea naiz. Badakat oraindik arraroago bat, nik asko maite dena, eta da humedadearena gustatzen zen eri pilo bat. Bai, Eta batez ere garaje... Bai. Baino, puntual batzutan, zen batzutan garaje batzutan ez dakit hau nola esplikatu baino. Humedade puro hori, ez dagoena pinturarekin ez ezer. Normalean, bai, lurrazpiko garajetan usaitzen den hori, niri txikitatik gainera baldin eta kistona gustatzen zait. gurpilak baldin badaude. Ume nintzanean bizi ginen etxean, zegoen beran, eta uste dut etxe batzutan gaur egun oraindik egoten direla ez, bizileten kuartilloa edo. Eta ara sartu eta normalean leku hori, ez xamar, hotz xamarra, freskoa udaran, eta goma usain hori, gurpilena, hori asko maite nuen, eta maite dut. Baino, gasolina pixkate... Bestan popular opinion bat. Beltzaran egotea, gain baloratuta dago. O badaluk ez zuzuk baten bat hortigo juri. Bidali digu gure lankide June Romatet guren kan popular opinion bat. Esan du, naiz eta laborategi honetan ez duen balio. Janzteko koloreak ez dira beharrezkoak. Janzteko, arropa esan nahi dut. Koloreak, Juneri asko usten zaio beltzez jaztea. Eta berean popular opinion da, beti beltzez joatea ondo dagoela. Eta ez direla beharrezkoak koloreak. Ojo, erantzun dugu jurik, ez ikusten. Jazteko koloreak ez dira beharrezkoak, popular opinion. Bueno, begiratu gartxot eta ni, beltzez jantzita. Eta handik Imanol eta Irati ere, Irati gaur txuriak arri du behintzat, zapatia gorriskak, bada hor kolore pixkat. Nikola hau zer da, ia kafe kolorea da, ez? Teia kolorea. Teia? Aizea teia. Teia kolorea da hori. Hau ez da teia. Hori teia kolorea da. Ez dakize kolorea da, marroia esan gani. Zangoa, mostaza kolore igual. Teia kolorea da. Batxo maitia, honek teia koloreaztu. Bueno, teia... Mostaza izateko... Teia zahar dekoloratu bat. Hori gehiago behar luke eta honek laranja dauka. Mostaza zuk hartzen dezulako mostaza txarra, industriala, baina mostaza berezkoa marroiska da. Zuko txen dizu mostaza txarra, eta zuk ez dakizu nola funtzionatzen duen orduak, eta ez dizu lertzen orduak eta zuk ez dakizu... Dale, bai, segi, onda izinen da. Ella le gusta la gasolina, dame más gasolina, le encanta la gasolina. Bueno, gero egingo dugu inkesta nire jertxearen kolorea zein den argitzeko. Baina nik horrelako teiak gutxi ikusi dut bizitzan. Hori esan barra daukat. Teia kolorea da hori. Venga, azken... Nerean popular opinion da, abesti haute mazo bat dela. Eta nola musikari ezin kuratuta bizina izen, esango didazue, eske ze mierda, eta genero hau, eta ez tekiz zer, eta bestia, eta besti hau temazo bada. Bai. Amen. Bai, nik ere ez da bat. Nik jarri eta besti hau, Nik aukeratu, Súbale mambo pa' que mi gata prenda Los motores, súbale mambo para que mi gata prenda los motores, súbale mambo para que mi gata prenda los motores. que se me pare, que lo que viene pa' Entzuleok, hauxe da dagoena. que me dejan llevar. Todos los weekendes ella sale a vacilar. Mi gata no pareja. Venga, azkeneko pare bate, labezo morroak oso, kukiak iruditzen zaizkit. Bai. Ezin dez, ez da posible. Ez da posible, ez liteka. Neri ez. Ez Ez da nazka beldur berezia ere. Beste munduko nazka. Bale, izan daiteke hau, unpopular opinionik unpopularrena. Saria honentzat. Ez? Besteekin agian eztabaidatu dugu, edo jendeak iritzi desberdina dazka, baina honekin oso jende gutxi egongo da ados. Nik badaukat bat, esan dezaket bat azkarra, baina askotan pentsatzen terako. Hau personalki da, Neri batzutan egun libreak, hau da festiboak batez ere, normalean jende guztiak espero dituen egun hori dira, ez? Eta hori pixka lekutik ateratzen zaituzte. Bai, ni sentiarazten haute askotan pixka bat, ez dakit, hori, lekuzkanpo, esan dezu bezala, eta igual da, ohituta zaudelako, edo egunerokotasunan beste dinamika bat dagoelako. Ni adibidez, gainera duela gutxi, eren egun izan zen festibo epiko fantasmal horietako bat, dala urtarriaren lehena.
Eta niri egun horiek pixkat lekuzkan puztez gain, esango nuke sentiarazten autela batzutan gaizki eta dena. Eta ez dakit den beti zerbait egiten da bilenak gelditzen ez dakiela, edo bapatean egunerokotasunan daukazun kontestu hori ez. Ez dakit, ez eiza pasteleia, Renfe berandu iristen, norbait oiuka, kalean, dinamismo puntu hori faltako balitzaio bezala munduak geldituko balitz bezala. Ulertzen de sentsazio hori. Eta, ostras, batzutan, kostatzen zait hori kudeatzea, onartu behar dut, eta horregatik, ez dut aldarri bezala esango festiboak kaka badia, baina, enaiz oso zalea. Nahiago dut, umeda de usaia, festibo bat baino, dira. Ja, pixatola konfiantza gaindosi batetik egingo dut hau gartxot, eta hartu bromaren kontestu. Bai. Igual hau terapiara eramateko modukoa. Bai. Hau ere bai, Nire bilagunekin afaldu nuen inoteri bezpera batean, asteazken batean, ostegun gizen bezperan, eta biek lantoki berdinan egiten zuten lan, eta olako esaldi bat bota ziaten, esan, jo, eske guri, asteburuak luze egiten zaizkigu. Hala, majos, eraman hau terapiara, mesedez. Hola, asteburuak luze egiten zaizkigu. Halako lan adikto ziren, holako workaholic sindromea zuten, asteburu luze egiten zitzaiela lanera itzultzeko astelenean. Eta inbeste gorrotu duzu zuk zure lana azuzula ulertzen? Ez, gauza bat da, ni lanera gustora etortzea, eta astelen batean jeikitzea, esatea, jo, ze guai, bigarren kafe egingo dugu, eta dena guai. Hori gauza bat da. Asteburua luze egiten zait, ezin dut bizi lanik gabe. Bueno, barkaia zue, eta hemen pixkat kuño jarriko naiz, baina belarrondokoa falta itea ere bai. Zea zue esan. Tira, ez du jarraituko iritzi unpopularrak ematen, akaso nire azkeneko hau izan baita unpopular baina, ez, belarrondokoa falta direla esan nahi nuen. Labezun morroena izan da. Labezun morroena, bueno. Baina guk goizeko 11ak direla baliatuta salto egin behar dugu gure estudio zentraletara, eta bertan azken ordukoari heldu behar diogu, bero datorreta, eta badagoelako zer kontatua Zurin Iglesias lankidea, hementxe dugu dagoeneko prest, Zurin egunon. Ez da hit, Zurinek entzuten gaituen, saiatuko gora segituen, berarekin konexio hori lortzen, eta azken ordukoari heltzen, esan bezala goizeko 11ak eta 50 segundu oraintxe, eta mentxe gara, naiz irratian bigarren kafean, aritu gara iritzi ez oso onargarrien, edo ez oso popularren, oso onartuen inguruan, eta laizter ariko gara hain zuzen ere, Doinuetatik haratago podcastean, aurtengo 2023ko akustiko onenei neurria hartu aurretik, ze gaur, ekarriko ditugu gurera, aurten, 2023 honetan, gehien gustatu zaizkigun saio akustikoak, gartxota aurreratuko dugu dagoeneko zein den esaterako zuk aukeratu dituzun hiruetako bat. Benga ba, esango dut, aukeratza zaila izan da nola ez, denak maite eta disfrutatu ditugulako, baina oso berezia egin zitzaian, ezberdina izan zelako ere bai, adibidez, Xabi Zeberiok pause lana aurkeztu zuen hemen gurean. Izan zen oso deskubrimentu musikal eta pertsonal ederra, gainera elkarrizketa ere nahiko mundiala iruditu zitzaidan eta kontatu zizkigunak ere bai, eta hori izan da nik aukeratutako bat. Zuria zein izango da, hiruetako bat bakarrik aurreratu. Bakarra. Berde Prato. Berde Prato? Bai. Ba hori guztia hain zuzen ere izango da, gure Doinuetatik haratago podcastaren ostean, badiru erazoak ditugula estudio zentralekin konektatzeko aurrera egingo dugu, eta besterik ezean, eguerdiko 12etan izango duzu informazioaren berri. Orain, Erika Olaizolarekin izan da, gartxotun zain letona Doinuetatik haratago tartean, eta hementxe ark aukeratutako kantuak. Ongi etorri entzule Doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizu hemen, astero, elkartzen garela, jendearen kantu gutxunak zeintzuk diren ezagutu eta gure belarriak pixka bat gehiago goxatzeko. Aste honetako gonbidatua Erika Olaizola da, Azpeitiko aktore eta mila saltxatan dabilena, laguna ere bai, beraz horregatik eskatu diot, telefonoaren beste aldean kantu batzuk gomendatzeko, eta egia esan kuriositate handia daukat, ea ze erantzun jasoko dudan, beraz,
Entzun dezagun lehenengo kantu kutxuna zein den. Azteko La Plazuelan kantu hau aukeratzet, netzako grupu hau 2023ko deskubrimentua izen da, behaien musikiek asko eman dit, asko aporta dit, eta asko konpartiu dut baita ere, behaien musikiekin, eta egia esan behaien edozein kantu aukeran ezakez, bai, danak ditut gustoko, baino gaur bat aukeratzekotan, Tangos de Kopera. Muchas veces también se hace cosa para molestar, porque hay que molestar mucho desde el universitario. Pues ya te molesta también los demás bastante. Y es que hay que molestar también un poquillo. Si no, entonces aquí somos molestados solamente. Eso no puede ser. Ay, la verdad a mí me engañó. Ay, la verdad a mí me engañó. Yo me fié de la verdad y la verdad a mí me engañó. Cuando la verdad me engaña, ¿de quién me voy a fiar yo? Y el mundo mentira, y el mundo es una mentira. Cuánto quisieran tener para comer lo que otros tiran. Ya amanece el nuevo día. Llega la clara del día. Mirándome al espejo. Llega la clara del día. Me tiro a la calle a verte con la boquita cogida. Me tiro a la calle a verte con la boquita cogida. Kantu honek oso rekuerdo polit bat desblokeatzeit, dala Donostin miren gaztainagakin, beha Donostin bizitzanian motorrien ibiltze ginen,
ni atzien, eta hor jute ginen, kantu hau kantatzen, garrasi baten, eta oso espeziala izen zen kantuare Donosti garai haietan, eta baita ere binkulatze Sense8 serie batekin, oso gustokoetan serie bat dala baita ere, eta bai, bada kantu espezial bat. "25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Ooh. And I try. Oh my God, do I try? I try all the time in this institution. And I pray. Oh my God, do I pray? I pray every single day for revolution. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. Into a wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Ooh. 25 years and my life is still trying to get up that
great big hue of hope for a destination. Venga, jarraitze deu Too Many Drugsekin, Rigoberta Bandini, entzerrau gintuen garaien deskubri nun kantu hau, lehenengo kantue Rigoberta Bandinina ezautu nuna, ondoren etorri ziren beste danak, baino netzago kutxunena, bereziena eta espezialena da hau. Nei jartzen hau dantzan, eta aldi berien negarrez, malko potolak isurtzen. Eta hori Rigobertak lortzen erekin. Eta kantu hau, berezitsue da. No tenía ganas de saltar una vez más. Me quedé de lado sin saber reaccionar. Son muchos años buscando aquí la felicidad o el despertar. Y es que ningún lugar es el erróneo, que más da. Todo andará, pero mi cuerpo está tan harto de tambalear. Too many drugs, muy poco espíritu. And I love drugs, and I love espíritu. Ven a bailar, ven con tu espíritu. Y me voy, sigo el camino, nos vemos ahora a las 6 en el café. Me voy, ahora hablaremos de que todo estará bien, tomando un té. Y a las 6 debatiremos sobre qué es lo que hay que hacer para crecer. Me voy, todo está bien porque es que siempre estuvo bien y estará bien. Me voy, sigo el camino y con mi ego ya veré cómo lo haré. Me voy de aquí. Me voy. Too many drugs, muy poco espíritu. And I love drugs, and I love espíritu. Ven a bailar, ven con tu espíritu. No existe el mal, solo hay espíritu. Y es que yo siempre intentando entender cosas que tienen que ver con el ser. Y es que yo siempre intentando soñar. Y al final todo reside en mirar. Que dentro yo tengo un palacio real, lleno de cuartos donde patinar. Muy poco espíritu. And I love drugs, and I love speed. Ven a bailar, ven con tu espíritu. No existe mal, solo hay espíritu. Mueve tu espíritu
como un esqueleto. Directamente desde Colombia, todo tu espíritu moviéndose al ritmo de la cumbia, de la rana, de la gente que hace. Eta azkena, todo se transforma, Jorge Drexlerrena, eta ezer gutxi kantu hontaz esateko. Bai, gaur, 4 hauetako baten aukerako nukeen kanta bada, eta todo se transforma, eta eskerrak, hala dan. Eskerrak bai, eta eskerrak zuri, Erika, zure 4 kantu gutxun gurera ekartzagatik. Bagoa zentzule, urrengo astera arte, Jorge Drexlerren Todo se transforma abestiarekin. Aio! Tu beso se hizo calor, luego el calor movimiento, luego gota de sudor que se hizo vapor, luego viento que en un rincón de La Rioja movió el aspa de un molino mientras se pisaba el vino que bebió tu boca roja en la mía, la copa que gira en mi mano, y mientras el vino caía supe que de algún lejano rincón de otra galaxia, el amor que me darías, transformado volvería un día a darte las gracias. Cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da. Nada es más simple, no hay otra norma, nada se pierde, todo se transforma. Todo se transforma. El vino que pagué yo con aquel euro italiano que había estado en un vagón antes de estar en mi mano, y antes de eso en Torino, y antes de Torino en Prato, donde hicieron mi zapato sobre el que... Ba, hemen Erika Olaizolaren aukerak eta musikala, Gartxotun Zain Letonak ekarri diguna, doinuetatik garatago tarte honetan, hemendik besarkada bat, Erika Olaizolari, ibiliko da, sorkuntza lanetan jota fuego hau ere, baina guk aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko gaur ez dugu elkarrizketa akustikorik, eta era berean baditugu elkarrizketa akustiko piloa, hain zuzen ere, 2023ko onenak hautatu ditugulako. Lehen esan dut aurtengoak ez, joan den urtekoak, ja 2024an gaudelako, baina tira, ulertu behartzi danak, eta hortxe murgilduko gara segituan, hementxe bigarren kafean zuekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sartua naiz munduan hanka bat sartzen, bertzela zentzurik izanen ez dukeen bizitza bati hasiera ematen. George Tobias Ludwig Saxek kolorez beteta ikusten zuen mundua, eta 1812an erabaki zuen latinez eta 3. pertsonaz idatzitako artikulu zientifiko batean kontatzea hori. Hori da sinestesiari buruzko lehenengo aipamena. Honakoa esan zuen austriarrak. A eta letrak gorri biziak dira, 8 zenbakia marroia da, eta osteguna berdea. Urdinskari baino gehiago horituari tiratzen diona, baina batzuetan laranja ilunari ere bai. Egun bakoitza kolore batekoa da,
egun bakoitzak bere nortasuna duelako. Igandea deskantxurako eguna den bezala, leku askotan osteguna pintxopotaren eguna da. Eta asteazkenak? Guretzat behintzat, asteazkenak musikaren eguna dira. Ze kolore duen ez dakigu, baina musikarena hori bai ez dugula zalantzan jartzen. Casa Blanca y puedo escuchar tu voz ahí fuera, sentirte cerquita de aquí, bailando en la oscuridad en trance inmortal y me quiero morir, quiero ir al final del mundo. Asteazkenero, elkarrizketa akustikoak izaten ditugu bigarren kafean. Musikariak onbidatzen ditugu, taldean zein bakarka, euren lanak aurkeztera. Bizpahiru abesti kantatzen dituzte eta guk abestien inguruko galderak egiten ditugu. Gartxotek, galdera filosofikoak, Inigok frikikeriak, eta nik hitzen ingurukoak. Eta zortudunak gara oso. Badakigulako musikarientzat lana dela trasteak hartu eta gure laboratik ireino etortzea, eta galdera artean pieza jotzea. Horregatik urtea amaitu berri den honetan, atzera begira jarri gara. 2023an bizi izandako une goxo horiek berreskuratu asmoz. Noski, ezin denak aukeratu. Nik egin dut nire aukeraketa, baina ez dakigu nola egingo dugu, Inigo Gartxot. Uste dut bakoitzak bana joango gara esaten. Baina txandakatuz ez da, bai. Hasiko zara Goiuri. Ez. Ez? Ez. Ara? Nik ala uste nuen Gartxot, hasiko zara beraz? Bai, ez dakate problemaik. A ber, ni kere Goiuri kondo esan duen bezala kostata egin dut aukeraketa. Izan ere pasadiren guztiak gustatu zaizkit, batzuk besteak baino gehiago, danak azkabulako gure gustuak, baina denak irutu zaizkit izugarrizko pertsona, musikari eta beste hainbeste. Baina mentxe dakat nire selekzio txikia eta lehenengo aipatuko nuke, baleno aurreratu dudana. Xabier Zeberio niretzako izan zen izugarrizko deskubrimentua baino gehiago, bere lan eta ibilbidea nahiko ezagutzen dugu, egin dituen kolaborazio... Bakarkegia da deskubritu zaigula, kolabait edo bai. Bai, eta gainera ez dakit bere lana ezagutzen nuen, baina ez duen inolaz ere espero pause bezalako lan bat, gogoan daukate elkarrizketa prestatzen ari nintzela nola entzun nuen, eta izugarri gustatu zitzen. Akaso alako musika edo berak duen interpretazio hori edo kantu, mota honetako kantuak ez dituelako hainbeste entzunak, ez dakit ondo nola definitu, baina paisajistikoa, emozionala den musika gehien bat instrumentala da, benetan pause egitera bideratzen zaituen musika mota. Ez dakit esan prestatuta egon behar denik norbait edo momentu puntual baterako denik bere musika proposamena, ez nuke esango zen ni kolpean harrapatu ninduen bere lanak, gomendatu dut geroztik han eta hemen, jende askori, eta plazara izan zen ere hemen bera edukitzea eta zuzenean nola jo zuen sentitzea plazer hutsa. Entzun eta ikusiko du?
Goxotasun honekin jozuen Iñar Sastre gure over zaharra eta Xavier Zeberiok Nikel Arpa, bai, biolin jolea da Xavier, baina, bueno, disko honetan biolina, viola, Nikel Arpa, dena uztartu ditu eta hementxe kantu honetan alaxe izan genituen. Bueno, hauxe da Gartxoten lehena. Nik esan beharra daukat, atzo galdetu nuenean, Gartxotek eta Goiurik ja bere aukera egina zaukatela, eta akaso aukera horretan nik batzuekin ere bate egingo nukeela, baina tira, 3 usteare oso zaila denez, egia esan errestopatu ditute, akaso buruan nituenetik aratagoko bestelako aukerak. Baina Goiuri dagokio oraintxe aukeratzea, zein den bere urteko, akustiko horietako onena edo gustokoena. Xabi Zeberioren lagun bat aukeratu dut nik. Gaur elkarrekin arituko dira Leidorraretoan Einaut Elorrieta eta Xabi Zeberio, orduan Gartxotek Xabi aukeratu du, eta nik Einaut 2022ko Durangoko azokan zehazkar pasaten den denbora. Fantasia diskoa aurkeztu zigun, baina gero bidea pixkat ja egina zuenean diskoak esan genuen, Einaut, etorri berriro gure laborategira. Eta etorri gintzen, eta oso berezia izan zen, okerez banago, eta Inugok zuzenduko nau, harmonika lehenengo aldiz zuzenan jotzen zuen aldia zen, ez? Esan zigo, meka, oparitxoa zuentzat. Baina, esango dizuet, aurrenekoz gurean egin zuen, nik bira honetan 2 bider ikusi dut, Arriagan ez zuen egin, baina Iruñean nola antzokiaren izena? Gaiarren ikusi nuenean, gainera bezperan berarekin eitz egin nuen, esan zidan, zuenean estrenatu nuen harmonika arregloura, bihar ere joko dut, beraz, esango nuke gaur Tolosan ikusiko dutenak harmonika jotzen ikusiko dutela Einaut, baina gurean egin zuen lehenengoz. Lehenengoz, horregatik da berezia, hori izan da arrazoietako bat, arrazoi nagusia egin zain daiteke fantasia diskoa asko gustatzen zaidala. Eta bigarren arrazoia da, eta hau ez duzue agian esperoko, guk elkarrizketa akustikoak egiten ditugunean bideoz grabatzen ditugu, eta gero, agian, 3-4 abesti kantatzen dizkigute, eta bat aukeratzen dugu, eta sareetan jartzen dugu. Bideo horietan, badugu ja gure estetika, ja gure nortasuna bihurtu den estetika. Abeslaria agertzen da, mikroarekin, eta ikusten da gure lanpara maitatua. Gure lanpara xarra, gure lanpara vintage. Eta uste dut, 2023 guztiko akustikoak aztertuta, Einaut Elorrietaren bideoan soilik dagoela lanpara zuzen. Eta orduan esan dut, hau berreskuratu egin behartzen, zau historikoa da. Gure lanparak urte asko ditu, eta ezin du zuzen egon, eta horregatik bideo honetan ikusi zatuzue xuxen. Ekarri zuen eguzki argitan kantu Einaute Elorrietak, eta eskertu genion, gurera hurbildu eta batez ere horrelako oparitxoak egitea, eta guretzat ez dakit, beste artista askok ere egin dituzte horrelako opariak, hitzetan kantuaren piano bertsio bakarra eta zoragarria egin zuen aurreko urtean dagoeneko, 2022an izan zen Idoia Surmendik, bide batez bere diskoa ere hor dabil, uste dute edozein egunetan jakingo dugula estrenuaren berri, ze Laister etortzekoa bere omen da, diskoa bera, baina tira, opariak opari. Nik nire aukeran, Nil taldearekin abiatuko dute aukerak eta hau, eta hemen bilatzen oreka eskaini ziguten, piano eta gitarran,
gogoan dute euren lerroburu izan zela, beti esaten dutela zuzeneko talde bat direla. Eta egia da Nil zuzenean ikusita, eta azken egunetan egin duten agur kontzertu horretan ikusten dela, ez taldeak bidean, sortu duela zuzeneko oso indartsua, energiaz gainezka egiten duena, eta uste dut, estenan ere behartzela, ez horrelako, ez dakite, pixka momentotan soulera, R&Bra, dance musikara pixkatxo bat, eta pop rock doinu oso gozoekin girotuko gintuen talde bat, eta egia esan ikusi nituenetik gogoan nuen gurean izateko, eta mentsi izan ziren bilatzen horrek hau eskaintzen Sara Alonso eta Beñat Arrieta, eta hause jozuten. Berdin jantzi naiz gaur ere aurpegia busti du betiko ez monotoniaren jarraitzaile bihurtu naute aldaketak ditut nik maite une oro nire eta hemen monotoniaren jarraitzaile berriz ere zulo hutsean amildegi ertzean jausteko aukera hanka pontetan gorputza etxi nahian bilatzen oreka bilatzen oreka lider ikusi zinen morroi bihurtu naiz barnetik. Hauxe Nilek eskaini ziguna, eta hauxe nire aukeretako bat momentuz, baina Gartxotzuk zure bigarrena ere elkarbanatu behar diguzu. Nire bigarren aukeratua Asier Beramendi da. Oso laguna eta gertukoa da, ez dakit trampa egiten ari nahi zen, pentsatu nahi dut ez. Hemen denak dira nahiko lagun eta nahiko gertukoak egia esan. Hori ere egia da. Baina egia esan Asier Beramendiren bisitak bere biziko ilusioa egin zidan, maila pertsonalean izan ere, ibili da ere nahiko proiektuetan, baina sentitzen dut azken aldian bere ez dakit bideari eusten ari dela, norbere bidea egitearen zailtasunak ere pairatu dituela, eta ez dakit sentitu nintzen norabidea hitza ez zait asko gustatzen, baina kurba askoren ostean norabidea berreskuratzen ari denaren ilusioarekin sentitu nuen gurean, bere hitzetan eta jotzeko moduan, eta ez dakit ilusioa egin ziren, zen azkenean kantuak eta sentiaraztea da hemen lehentasuna ez, eta askotan bizitzaren kontestuak ez digu uzten, eta sentitu nuen Asier indar berrituta etorri zela gurera, iraganarekin eta mamuekin pakeak egiteko gogoz, eta bizitzari kantatzen jarraitzeko gogoz, eta ilusioa egin zedan, maite eta gertuko sentitzen den norbaitek ilusioa berreskuratzearen ilusioa, ez da? Alaxe izan zen. Kolpe denak uztartzen begiraden esaldi guztiekin
inoiz ez dute inolako minik. Mana izan gehiago jasatea ekidin baizik. Haiek ezin ikusi norgaren zergatik erabaki hori, ta ulertzen ez gaituztela onartu baino hasi dira gero gumamuz jantzik begira dauzkagu, baina ezin ikusi. Hortxe ari gara entzuten ba, Asier Beramendiren hau, eta ze plazerra gitarrorla norbait astintzen ikustea, badauka akustikarekin olako harreman oso berezi eta eder bat, hemendik besarkada bat ere, Asier Beramendiri, baina Goiuri, zure bigarren aukerare behar dugu entzun, zein izango da? Berde Prato aukeratuko dut. Zergatik, laborategia guzti zeraldatu zuelako. Ana Arzuaga kontatu zigun, Berde Prato proiektua, behantzat proiektu horretan dena dela garrantzitsua ezta, doinu ez gain, eta letrez gain, estiloa ere asko zaintzen duela, bai jantziarena, argiak, eta hori erakutsi zigun akustikoan, dena urdinez jantzi, eta sekulako giroa sortu zen hemen laborategian, hain zuzen ere bideoa ikusi eta gian ez du ematen ez da gure laborategia denik duen kolorearen gadik, eta oso landutako estetika ekarri zuen Anak, eta horregatik aukeratu dut. Neuko ilunak alde batera uztean, aztutzen ditut egindako kalteak, eta barekien etzinera egingo nuen bakarrik bidea. Zurra izan da etzinen ainalaia, gainean oraindik dut zorrotz zure itzala. Eundaka alditan esango duzu maitia, azken sasoietan txarra duzula zortia. Hortxe Ana Arzuagaren Berde Prato entzuten ari gara. Nik bigarren aukeran berriz klip txiki bat ekarriko dizuet. Lehen aipatu ditugu egiten dizkiguten opariak, aipatu dugu Einaut, aipatu dugu Idoia Surmendi. Niri bereziki, hau ere asko gustatu zitzaidan, eta da Jesus Mai Lopetegik ekarri zuen hau. Ekia lantza zorrotz biztagaitz, gozatu beharra dago bigarren kafe hau. Eta bere zintzo horpegi horretan irriparra ikustea, oso gauza edarra izan zen kantuare jarriko dugu noski osorik, baina bai, ez dakite iruditzen zaite saio honi eskertu dizkiguten gauzen artean, bat badela izan garela gai joateko mainstreametik aratago, mainstreama baztertu gabe, jende arrakastatxua etorri da gurera, eta akaso hain ezaguna ez den jendeare bai, gai izan garela ekartzeko pop rock edo abeslari formatutik aratago musika instrumentala egiten duen jendea, jazz egiten duen jendea, blues egiten duen jendea, ez da egit, klasikoa, instrumentala, bestelako giroetan ibiltzen den jendea, eta baita jende oso gaztea, eta baita jende ezain gaztea, eta uste dut Jesus Mai Lopetegik badela horren adibidez, ze ibilbidea duen Jesus Maik urtetan batzuk akelarreren jarraitzaile gisa edo ezagutzen genuen, gerora bere bakarkako bidaiari ere ekin zion, musikari haundia, gitar jole haundia, eta
eta uste dut badela ere politia ez, horrelako aitortza jasotzen ditugunean, naturalki ateratzen diren aitortzak, baina norabide bat ere markatu dutenak, guztiak du lekua, hemen, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, eta uste dut hor ere badagoela pixkate euskal eszenari zerbitzu bat eskaintzetik eta arekin harreman oso zabalean egotetik, arro egoteko zerbait. Eskorpioien orpotik osoia ikasi beduinoaren jantziz zer bizaje dudan astu zait Homo sapiensa oraindik ala fosila rain Ziku giroko Hemen txeba Jesus Mai Lopetegik gitarra klasikoa hartuta eskini ziguna, baina egia esan asko dira hemendik igaro direnak, 2023ak ere askorako eman zigun, eta tartean Gartxotek dakarren bere hirugarren aukera honen protagonistak ibilbeditarrak hain zuzen ere. Harri txiki batzu Bai, egia esan aipatu ezue dena ditugu lagun ona etorri diren askoren fanak ere ustez bageala, baina ibilbedi izan da niretzako ere deskubrimentu handi bat aurten, berandu iritsi naiz gainera, ibilbediren autobusera, baina iruditzen zait naiz top zalea, baina esango nuke goldea badela niretzako 2023an entzun dudan euskal diskarik onena niretzako. Gehien entzun dudana, originalena irutzen zait, hitzak izugarri originala dira ere, zainduak, baina ez dakit, eraman naute leku askotara, eta benetan elkarrizketa honi ilusio bereziz heldu niola aitortu beharra daukat, eta gainera oso gustora egon nintzen, asko pentsatu nuen zer galdetu, nuen ohikotasunean erori nahi, eta iruditu zitzaidan Ibai Areta eta Amets hemen oso gustora egon zirela, hortan guk ere badugu zer esana, eta jo zutela ere izugarri ondo, eta eman zigutela direnaren lagin txiki hori ez, niretzako gutxirekin asko egiten duen talde bat, badabilena ere bidea eginez normalean haizeak markatzen duen horri pixkatere muzin egin da, eta hain gazte izan da gauzak hain argi euki eta kalitatezko pertsonak izateaz gain, kalitatezko abestiak sortzen baituzte eta goldea bezalako diskoa, zer esan, bigarren kafera etorri izana plazer hutsa izan zela. Txora Urbildu duzu begi bat Urbildu duzu begi bat eta Gauza eder bat gertatzen da ibilbeditarrekin ere, lehenengo aldiz kasu egin genienean, oraindik jende asko Euskal Herrian ez zegoen euren autobusean, Gartxotek esan duen bezala, ero batzen joan dira. Guretzat ere ez ziren bereziki ezagunak, baina Aitor Zorzano saxofrijoleak ametsekin ikasita, eta kaso Aretarekin ere bai asko ezagutzen zituen, eta esan zidan, baduzu hemen Iruñan talde bat, gauza ederrak egiten, eta eta idatzi genien, animatuko ote ziren, eta eurentzako zen, oraintxe egon dira bertan Olat Salvador, Mikel Urdangarin, eta ez dakit beste nor, eta guretzat, kiston horea da, gonbidatzeat, eskerrik asko, eta eta urte batzuk beranduago,
egoera pixkat aldatu da, eta bigarrengoz gurera etorri zirenen, entzuten ari garen hauetan esan nien, uste dut ametxekin itzien, no? Esan amets, gogoratu gozarete gutaz, ez da? Bigarren buelta egingo duzu, eta bai noskita segizar, eta bueno, polita da ez, bi urtetan bigarren kafearen buelta batetik bestera, gauzak nola aldatu diren ikuste hori. Beraz, hemendik ibilbeditarrena eta Goiuri Ezeizarrandiak bere hirugarrena ere eskatu beharko digu. Bai, hirugarren modura eire aukeratu dut, Xabi Zeberio aipatu dugu, Oñaute Lorrieta aipatu dugu, bueno, onera etortzen dira, ez? Bide luzea egindako musikariak, baina besteetan, lehenengo disko orkestera datozenak eta eirema eta eiresarekin hizketan, oso poliki iruditu zitzaidan hasi berriaren ilusio hori, ezta? Eta nola kontatzen zuten nundik jaio den proiektu hau, nola beraiek lagunak izan da elkarrekin, larun batetan ondo pasatzen, batean abestiak sortzen hasi zirela, eta nola kontatzen zuten oso ilusiotik, baina baita ez da egitez, itxaropen handiegi edo gehiagirik gabe ez egitela oso ondo nora joango den proiektu hau, eta non amaituko duen, baina oso zintzotasunetik eta oso politxero ditu zitaidan. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztitan, zauriren bat istan. Edozen lekutan, zauriren bat istan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Ostean esan dut agerikoa zaude ados Zandako guztia lokaztu zenbat epai ztu nahiago Zatozona eta beraztu amore eman gongeiago Edozen lekutan galtzen duzu harima gorputz guztitan Zauriren bat istan, edozen lekutan, zauriren bat istan, gorputz guztitan, galtzen duzu harima. Esan zek, mantentzen zaituen Esaldi hau, Mantentzen zaituen Lanak, motel, Mantentzen zaituen Esazek Mantentzen zaituen Hemen txeiretarren kantua eta elkarrizketa akustikoa. Eta nik nire hirugarrena bota behar duen, egia esan nahiko zalantzatin abiloren, nik utzitut batzuk hemen bueltan, akaso minutu batzuk izango ditugu extra batzuk aipatzeko, den hori ere gustatu zaizkigunak, uste dut denak ere gustatu zaizkigula, baino akaso bersio oso berezia izan zelako, nik Ramada Inen akustiko hau aukeratuko dut bena. Some piece of land It's not enough ice in the glass And no one's coming for supper tonight Akaso asko urruntzen direlako euren diskoaren sonoridadetik akustikoan gurekin kantu hau egiteko. Piano eta bajoarekin ere ez direlako soikoak, ez bikoak, parejak, bikoteak. Eta hola erabaki zuten, ez? Bajo eta pianoarekin egingo dugu eta oso guapo da. Gainera, ez zaizu iruditzen, lero esan dut klasifikazioak egitea gaizki dagoela, baina ni beti sartzen naiz teknikatik baino gehiago gogotik eta barrun betik egiten duen pertsona bezala, baina igual Ramadain hauek sartuko nintuzke hemen ere oso ohikoa izan den etiketa horretan dela joder ze ondo jotzen dezun instrumento. Hau da,
Txoixoen taldean sartu baino, eta txoixo nik beti zatet oso hitz kariñosua dela, ni hor nago, hauet dia de los buenos, ez? Ez esateana, ez? Inori merituak kendu gabe, ulertzen dira zue batzuk askotan instrumentuari eragin egiten diogu, baino beste egiten dute ez dakit jo edo ez dakit zein dan aditza, baina hemendik pasadira ere benetan instrumentoan nola jotzen duten ikustea ja plazerutxa den artista asko eta hauek ezakur eta sartuko dituzke. Ba, mentxe rama dain, baina orain minutu batzu ditugu eta esaterako uste dut adose hongo zaretela, Olai Entziarteren hau ere zoragarri izan zela. Hauxe Olai Entziarte, instrumento egondo jotzeari buruzari ginen, eta hementxe Olaia zuzenean ez du pianoa jotzen bere proiektuarekin, Iker Laurobarekin, Joseba Tapiarekin, eta bestein batekin erikusi izan dugu, eta trebe oso, eta hementxe gure off-berjari ere etapaken du, eta soinu oso goxo aterazion. Baina ez dakit, beste kapritxoren bat baute daukazuen, azken 5 minututan gaude, eta oraindik badaukau aukera. Nik ere manuen bate, hemen hola pixkate pres bada espadazken orduan erabakitzeko, honek ere pianoan jo zuen bere kantua, eta niri asko gustatu zitzaidan. Oso minimalista egin zuen, berare minimalismoaren maitale bada. Zarazo zaia. Begiak itxi dituz gaur hori bareda ura esan nola zaude kanpotik ikusi dut nere burua. Edarra da, oso gutxirekin horrelako giroain edarrak sortzeko gaitasuna duten artista hauek, akordea soilik, klink, eta nahikoa da. Baino, akaso bukatzeko, azken bat badu nik hemen, Gartxotek aipatu delako pixkate instrumentuarekin ikusten gozatzen, instrumentua jotzen ikusiz bakarrik ja gozarazten zaituzten instrumentista horiek, eta uste dut Gartxotek egun horretan bereziki flipatu zuela, honako hau ikusi zuenean. Baita, Ander izan ziteken, bai. Hau San I'm on the streets again, trying hard to give in. Stuck in on the side in night. Hau San Martin jauna. Etxeaguna allí. Get you out of my mind, and nothing seems to work out of fine. Yeah, you've been fooling around with every man in town. I'm gonna kill myself now. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. A pistol in my jeans, I think it's all I need. Looking for that woman of mine. I give you my all to keep you satisfied.
Eta Gartxotek aipatu duelako, eta etxe honen laguna delako ere bai, virtuosismoa bakarrik ez, looper batekin zenbat gauza egin daitezken erakutsi zigun, Sky Easy Blue Monekin, Ander Zubillagondi. Vale, Ander. Orain bai, agurtzen hasteko ordua daukagu, gaurko saioan nahiko revival jarri gara, baina egia esan hainbeste material dago hemen urtean zehar igarotakoa, eta kanpoan utzi ditugunak, egia esan hainbeste jende igarota 2023 guztian zehar gure elkarrizketa akustikoetatik, zaila dela jendea kanpoan utzea, baina tira, batzuk behintzat ekarri ditugu gurera gaur errepaso honetan, eta datorren astetik aurrera hasiko da nolabait 2024 eta jarraituko dugu horrelako artista mordua pilatzen. Gartxotun zain letona, datorren aster arte. Aio, ekipo. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzule orain informaziorako tarte hemen, naiz irratian eta bihar 10:05 bigarren kafea mentsi izango da bueltan. Plazer baduzue behintzat, izan ondo. Aio! Keep calm and bigarren kafea.